Ikusmiran han eta hemen. Frias, Ebro ibaia zeharkatzeko leku estrategiko batean kokatzen da, eta erromatarren garaitik erabili izan da gutxienez. Lehen erreferentzia historikoa 867 urtekoa da, lur horiek konkistatu ondorengo birpopulazio garaikoa. Friasko dukeen gaztelua, edo, besterik gabe, Friasko gaztelua gotorleku ikaragarria da. Muinoko arkaitzik garaienera igoa. Bere jatorria 10. mendean kokatzen da. San Bizente Martiriaren elizak jatorri erromanikoa izan zuen, orain gutxi geratzen bada ere. Kanpoko edertasun nabarmenaz gain, erretaulak, hilobiak eta garrantzi handiko koadroak ditu. Friasek hiri izendapena du, hiririk txikiena bezala ezagutzen da hau. Juan Bigarrena erregeak 1435 emandako titulua da, eta gaur arte gorde du. Toberan, Frias zentrotik kilometro pare batera, Santa Maria de la Hoz ermita eta Molinar ibaiaren gaineko Erdi Aroko zubia ditugu. Molinar pasealekuan zehar, joan etorriko kilometro bakar batean, hiri multzoko etxetxoen artean, tamaina desberdinetako ur jauziak eskaintzen zaizkigu.